Bueno, berria zer den niretzat, ba, Euskal Herria Euskalduntze bidean komunikabideak importantea direla uste dugunontzat, ba, zalantzarik gabe berria da horietan aintzindaritako bat. Eta orduan berriak balio behar digu besteak beste, beste bide batean euskalduntzen ari garen jende asko eta asko euskararen mundura erakartzeko eta mundua euskaraz ikusteko eta gozatzeko.